Bueno, Algortatik Otxandizorako bidea hartu inbidegu ontxe. Eta Julen Aspe aurkeztuko zu, eta akaso baten batzuek ezagutuko dozue, ezagutzen ez badozue, komentauko dutzuet futbol salie dela, komunikatzailea be bai, bakarrizketak egiten dabilela, futbolagaz eta furgoneteagaz daukan hartu monorreri buruzkoa, laster baten atarra behin uste dute egon bidozula, Iruñaldean, eta hilabete honen amaieran, beran bakarrizketia ikusi gure badozue, Bizkaian, Muskizen eta Urduñan egongo da Julen, hilabetearen amaieran, gitxi gora bera. Aztuta ukiduat, imaino betak izan. Gogoratu, zezu barik ez dago bakarrizketarik. Kontua da, Julen dala furgonologoa, bai? Julenek furgoneta bat dauka, Otxandizon, lehentxago esan dozte emantzipau egin dala, eta ja karabana moduko bate lortu dauela, eta han biziala. Eta kontua da, Bartzelona ingurura, Katalunia aldera joan zala, orain dela urte batzuk, futbolari aritzera eta futbolean jardutera, eta gero igerri eban, umorea gazpe, bustartu leikela futbolaren kontu hori, eta gaur egun horretan dabil. Ez hori bakarrik, lehentxeago itxasok kinua egin deutzo, Atletik ontxe partidua jokatzen dabil, Bulgarian, Ludogoretxen kontra. Eta kontua da, Julenek Dazon, telebistak aterako, Espainiako Ligako futbol partiduen erretransmisioa egiten dauela euskeraz. Eta askoz gehiago, zurea da berbie, Otxandioko gizona. Bai. Aztu jatxu esati argala nazela eta ez dut eliten izpagat. Nigate hortetan, placer bat hemen egotie. Nik irudi eta eredu iburuz berbeiterakuen nigo goratxena abentura basineban momentuen furgonetan, nik mutil normala naz eta izenaz, batxiller ikasi, nota hona ata, karreran hasi nintzen magisterio, futbolista gure neban izen, Alabesen jolastu neban, Euskal Selezioa sub-18, gero, hirugarren mailan, Amurrion, aurrera de Vitoria, Júpiter jo nintzen Barcelona, por el fútbol, hor gobretan, eta ni gure neban izen futbolista. Yo soy un fracasado de la vida, Nire ametsa futbolista izetik esan, eta hemen bukatuot. Posik. Eta gogoratxena, nagoen prototipo horretan, ez? Futbolista, karrera ikasi, lan bat normal bat topau, eta nik bizitzako fase horretan ikusten nintzen pertsona bezala amataute. Nik erderaz izatuten bezala, erabiltxote espresio askotan, que te brillen los ojos. Eta niri esostien begizek brilletan. Nik sentitzen nintzen amataute bai posik, baina superlineal, ez? De bizitza hau ezin da izen. Eta orduen izen zan, karrera itxine ban, faltea eta zan laba asignatura, hobeto bukatu, horrengoen bukatu ezkero ondo, karrera itxine ban, eta hartu neban furgoneta eta jo nintzen Bartzelona bizten. Egon nintzen laburte Bartzelona bizten kalien, furgoneta baten. Eta hor, ipinine ban, guzti hori amets baten bile, monologista izetien ametsa, ez? Eta goratxenaz, ipinine bala volante aurrien, beti asko gidatzen eban, ez? Azkenien Bartzelona juteko ordu asko zauzen, eta hor gidatzen eban esaldi bat, ipintxe bala, ponerte al servicio de tu ser, para que solamente siendo estar al servicio de los demás. Ponerte al servicio de tu ser, para que solamente siendo estar al servicio de los demás. Nintxat hori da irudi eredu. Lehenengo nornaz ni zertan etorrenaz mundua, eta hortik aurria, izeten bakarrik, ja, eredu izango naz, izen bierren zen dintzat. Zati, bakoitzak, igual batentzat ni izango naz erreferente bat, beste batentzat beste perfil bat bier dau, bakoitzak bier dauen atopetie munduen. Baina lehenengo zer bierdo zuzuk mundu honetan, pakete brillen los ojos, ez? Danik, hori Bartzelona jo nintzen, hor nintzen el loco de karrera itxi dau, futbolien urte beti eta oin itxi dau futbola bebai, eta dau, Bartxonan bizten, furgoneta baten, monologo egiten ebasan, pero gutxi kobrau. Horra hasi nintzen, bueltau nintzen futbolera, pa ser futbolista? No, pa dutxarme. Hasi nintzen jantoki baten lanien umeekin, porque me gustaban los niños? No, porque me daban de comer en el jantoki. Nire eguneroko bizitza zan hori, ez? Futbolien dutxau, jantoki zen jan, eta gero, apurke, monologista bezala azten jun. Eta hor gentien txat, claro, imaginau, etxien, nire maman mesuek, denpora guztizen, ai, cada vez que pienso que estás en una furgoneta no puedo dormir. Nire aita, jode, ataizu karrera lehengo, busca un trabajo.
O sea, eres el loco, ¿no? A juicio bestientzan nintzen el loco. Eta horbe bai ze garrantzitsu edan, obviamente mundu honetan estimulo asko dauz, eta bai iritsi asko dauz. Eta denok dekogu opinio bat, zu nitaz pentsoko zo gauza bat, zu beste bat, nik hau biten bat zu pentsoko zo gauza bat, zu beste gauza bat, baina eske hori ezin da izan kondizionante bat. Bada kondizionante? Bai, obviamente, azkenien, baina si te brillan los ojos, aurria, eta nik hori sentitzen eban. Eta hor, egoten, azkenien, bale, lehenengo monologista nire sobe sortu neban. Sobe sortute, ya no soy tan loco, sigo siendo loco, pero ya no tanto. Eta hor, monologoek itxen gero izan, hostia, claro, Bartxonan bizite, ja orduen, itxin eban futbola, eta itxin eban jantokize. Ya tenía dinero para pagar un gimnasio eta jateko menú del día, ya gorant nijuen. Eta horra hasi nintzen inolan, hasi nintzen, gentien etxien, sare sozialetan jarraitzaileak hasi nintzen izeten, eta hortik aurrera baliatu nebasan jarraitzaile horrek, ipintzen eban nire Instagramien, sorteo 2 entradas para mi show para la gente que me ofrezca ducharme en su casa. Con toda la jeta, tú, una jeta la hostia. Ta gente apunta biten zan, o sorteo 2 entradas para el show para la gente que me ofrezca poner lavadora. ¡Buah! Nintzen, el tío con más lavadoras de toda Europa, tú. ¡Buah! Eta holako gauzak espirintxe moztien, genti esautu, lotxa kendu, el que dirán, o sea, importa gauztan, no eski, Magero hortik, claro, esanean, gunotin programat para tele, bizbentxe horietatik. Eta horre bai, egon nintzen lanien, lagun batek graba hostan, dana graba o editau, eta sortu neban ETV-dako programa bat, ya telebistan programa, a partir de lo que ha vivido, ya cada vez menos loco, ya, hostia, monólogo edeko, horretaz bizida, telebistan agertzen da, haupai programa, tagata, ya no es tan loco, baina, ni pentsa dena, hostia, ze aldatu da ba, nire bidie jarraitu, zerba lehena bentsoratute oinez, ezkenien, kordura hori bakoitzan barruen topau behar dugu, eta ez da erresa, ez da erresa, baina nik uste dut gauza hori, bakoitzan barruen azten da, ez? Eta horregatik, oin ikusteo eta beti jarraitukot, beti irakurtzen. Onien furgoneta ekot, gehienetan tailerrien dago, ez da nire aurrien, baina, eta ponerte al servicio de tu ser, para que solamente siendo estar al servicio de los demás. Ezken danok algaixen eredu, baina ez gatorri bizitzara eredu izeteko. Torriga izeten garena, eta hori topetie da nire uste ezin behar dugun bidie. Eta hori lortxoz unien, la vida es magia, gauza bat urtetan jatxu. Ez bai jatxu urtetan da gauza hori ez dala, zer deko zu hor aurrien. Otra frase, filósofo pesado. Vivir a partir de lo que hay, no de lo que te gustaría que hubiese. Vivir a partir de lo que hay, no de lo que te gustaría que hubiese. Abila la furgoneta, ya está, lo que hay, ta. Tor, bebai modu bat zure harima jaten emoteko. Osea, positibitate hori, baina ez positibitate hori esaldi bat esan, eta jazta, ez, benetan landu inbierda. Zategu, gatoz mundure zer, posik egotera, pertsona hona izetera, positibo izetera, bai, hori esalditan, ondo dau, baina hori da prozesu luzie eta landu inbierdena, eta horretako, humiltasun aukitxe bebai de prozesuen nau. No soy perfecto, no soy hori. Gogoratzen ez bebai? Nola zelan doi denporaz? Vale. Estela os jodéis, aguanta la chapa. Nago Athletic en partido de galtzen, así que tagata, eso es. Vamos en equipo en esto. Horatzen hori, beldurre, vale. Hostia, tan esfortzito que... Ondo, no, yes, bai. Gero, beldur horrek aukinde be bai, ez? Aina hemen gurut partekatu men euskera ikasten zauzetela o euskera lantzen, ez? Nigo goratzenaz, nik karrera guztia bau kontautxuetena Bartxolan ineban, erderaz. Nik nire monologista bezala erderaz hasiot, eta erderaz hasiot nire bidie. Eta gero, derrepente hor, furgonetan, ja, onien furgonetan nauen Bartxolan bizten, derrepente izatu hostie, Julen, erderaz izaztien, en catalán. Hori, a ver, pa ser narrador en Dazón, Athletic en partido que euskeraz. Eta nik, me cago en la mar, la que puedo liar ahí. Narratxa ino izen hasi zen, futbola jolastu dut, baina hor beste kodigo batzuk dauz, euskeraz, ni euskaldunenaz, etxien euskeraz itot berba, herrian euskeraz, baina komunikazioko profesional bezala euskera eneukan landute. Eta esan eban, ke hostia, venga, bai, xatik ez, lehenko egunien, me caben, digo, centro va, disparo va, me caben, están jugando yonkis en vez de jugadores del Atleti, tú. Eta, bai, hor, kritikak, takata, cago en la mar, zer, aurria, bai, zergatik, kritikangatik, ez, me brillaban los ojos, es que hori da, filtrue, ta,
eta urria, eta hor, txoratute, zauz, lehenengo egunien gola sartzen da Iñakik, abestixe, este loko, no sé qué, bueno, hor gehienak ondo, kritika, bakizu atletiken partiotan, gola dauenien, nik iten duaz abestixek, osea, gole gehiei abesti egiten duaz, eta horre bai hasieran, txoratute, hasta que azkenien, gentiei guztan jako, eta ja nau txoratute. Osea, nire kordura, gentien kritikak esate ondo dabe, no ez? Que, a ver, secreto, spoiler, txoratute nau, pero, osea, nik aukeratute, bakizu, osea, kontxentxe aldetik, no de loco de no me entero de por donde me pega el aire, Eta, horre bai, hola hasi nintzen lantzen de probetan, iten, eta leku horretatik de, hostia, bizik sentitzenaz. Osea, hor, aktuetan nabenien partiduek esaten, osea, bizik sentitzenaz, da, como, zeozer kanaliza biteozta, eta hor zauz. Eta hori da nik usteot, bizitzan magia hori denok lortu aldogo. Bakoitzak beran bituen. Zuk ez duzu izen behar narratxaia, zuk ez duzu izen bakoitzak bere lekuen. Baina hori lortute, da, hau da bizitza. Horretik, ez izen beldur de juicios. Es que gongo dire, o sea, que no te van a quitar el juicio, van a opinar de ti, ¿no? La solución es que no opinen. Los cojones, es que van a opinar. Eta momentu batzutan afecta más que en otros momentos, bai. Zuen poderetan basa, pues afectará menos. Baina hori da bidie, bakoitzan. Eta brillo hori lortuta gero, benetan soies como si fueses un superhéroe. Eta dut fase txarrak, bera, momentu editan, ez? Horregatik, nire azkenengo mezu izango zen, ingauzak beldur barik o beldurraz, baina hain, zati prozesu horretan da lantxentzarena, bai profesional aldetik eta bai pertsona aldetik. Eta nik, tazonen o monologista eskuzaz, asko landunaz pertsona bezala. Nik esateot, jo no bengo, enator mundure famosu izeten, enator mundue dirue lortzen, que nik uste lortuko tela, baina enator horreta, ni nator posik egoten. Eta posik egominaz, nigaz. Eta gero hori lortzeu zunien, es que magia, ojos brillantes y maravilla. Así que izue berro euskeraz beldur barik, eta esango zue batxutan txarto gauzak, disparo, zentroa, por culo, ya está. Gol, jungo zaretik ikasten apurka, hori da, gol no hay fallo, gol da bilingua, así que ez auki beldurrik, eta bizitza, hostia, gatozela bakarrik momentu batiako, eta beldurrek las opiniones egongo dire, baina beste gauz asko da borren atxin, así que merezi da horregatik borrokatxe. Placer, eskerrik asko.